Marcos Berruezo, Usue. Abstención. Bai. Bai. Bozketaren emaitza honako hau da. 26 baiezko boza, 17 ezezko, 7 abstentzio. Pentsatu nahi dut kapaz gai izango garela gauzak beste modu batean egiten eta oberako izanen dela, Nafarroa osorako izanen dela eta egun Nafarroak dauzkan lehentasunei erantzuna emateko gehien bat krisialdia gehiegi sufritzen ari direnen alde. Ziur naiz, datozen lau urteotan eta hori da gure helburua lau urteotan gobernuan lan egitea, ziur naiz, datozen lau urteotan momentuak izanen direla non Parlamentu honen, ganbera honen gehiengoa ez baizik eta osorik beharko dugu edo oberena izanen dela Nafarroako interes orokorrak defendatzeko. Eta bide horri nik ez diot inoizuko eginen mantendu edo mantentzeko nahian izan dira gaurko nire hitzak. Esan bezala momentu honetan eskubide sozialen alde egin beharreko guztiak eta bestetik ekonomikoki ere begira behar dugu nola posible izanen den enplegua eratzea eta kalitatezko enplegua gainera. Beraz, horiek bi izango dira gure lehentasunak.